Madrileko Urriak 12 ospitalean bildu dira eguerdian Belen, Landonen, Lagun eta Senitartekoak, ostegunetik zegoen ospitaleratuta Madril Arenan izandako abalantzan bihotzekoak jo ondoren, gaur goizeko 9:10 gutxitan hilda. Adingabea zen, 17 urte zituen. Institutu honetan ikasten zuen, gaur bere omenezko mesa jendetsua ospatu dute, hileta astelenean egingo diote. Zauritutako beste gazteak, 20 urteko neskak ingresatuta jarraitzen du, oso larri dago. Ikerketa bitartean aurrera doa, abalantza gertatu zen Madril Arenako pasillo batean poliziak bengala baten karkasa aurkitu du. Laborategian ari dira orain ikertzen, nork bota zuen argitzeko. Baliteke pertsona bat baino gehiago izatea, irudi hauetan ikusten den bezala, pasilloetan bakarrik ez, dantza pistan ere susiriak bota zirelako. Yo no lo escuché, pero me dijeron que fue un petardo, lo que sí es que lo olí, porque olía mucho a pólvora. Estuvimos allí metidos, nos faltaba el aire, tenías que coordinarte con el que tenías al lado para empujarle a él, respirar tú y que te empujara él y que respirara él. Momentu horretan zer gertatu zen jakin nahi du poliziak eta baita pabilloian behar baino jende gehiago ote zegoen. Festa antolatu zuen enpresak ezetz dio eta ondorioz ardura ez dela beraiena. Adingaberik ez zegoela ere badiote, baina 17 urteko gazte hau bertan izan zen. La inmensa mayoría de los que estábamos ahí éramos menores, pasamos sin entrada, sin documentación, con lo que quisimos. Tampoco había gente que pudiese pararlo porque la gente de seguridad eran 4 que no sabían ni lo que hacían. Segurtasun neurriak bakarrik ez, Madril Arenaren legezko egoera ere zalantzan jarri da azken orduetan, poliziaren sindikatuaren arabera eraikinak ez du funtzionatzeko lizentziarik eta ez omen du inoiz eduki. 2006an egin zuten salaketa hori eta astelenean berriz aurkeztuko dute idatzia epaitegietan.